Klaserik ez dau ta segurunik, animoak doaz gora. Baina gaur emon behar jakeione, animoetan denbora. Aurpegi triste kopeta ilun, hau ez dugu ez ganora. Pozik nola egon irakasleak, gaur ere berton egon da. Pozik nola egon irakasleak, gaur ere berton egon da. Erik gabe naiz eta ibiltzen garen ondoen, postu zaitezte libre egongo zarete honen ondoren, eta naiz eta libreko saio hau oso ondo dagoen, olatzek
bat zen, euskara kultu sakon eta ilun bat zen, eta zuen denok urgazki bat ateratzen uzten, handik nekez, eta zuen denok urgazki bat ateratzen uzten, handik nekez. Euskara, zu zergatik ez? Euskara, zu zergatik ez? Orain zuen birtute zuen indarrez, orain zuen birtute zuen indarrez, euskara itxaso egin eta zabal bat nintzaren